Kaixo, Floridan gaude. Coral Gables herrian. Bi aste gelditzen dira hauteskundeetarako eta kanpaina betean gaude. Jende askok aldez aurretik bozkatu nahi izan du eta atzean ikusten dizuen ilara hori da aurrez bozkatzera gerturatu den jendearena. 33 hauteskunde eskola daude irekirik eta horietako bakoitzean ilara luzeak osatzen ari dira egunotan. Hala ere, hauteskunde egunetan bestein beste edo gehiago espero dute alderdiek. Horregatik, kanpaina gogorra ari dira egiten. Elkarren aurkako irainak eguneroko bilakatu dira bai telebista, bai irratietan eta baita kalean ere. Kanpaina indartsua, hala esaten dute bertakoek, demokraten aldekoek aldaketa nahi dutelako, eta Trumpen aldekoek Kubarekiko harremanak etenda jarraitzea nahi dutelako. Izan ere, Kubarekiko harremanak eta Kubarekiko gatazka garrantzitsua da hemen Floridan. Hemengo herritarren 100% kubatar amerikarrak dira, eta askok, oraindik ere, Trumpi errepublikanoei bozkatzen diete, ez dutelako nahi edo beldur direlako demokratak agintera helduta sozialismoa zabalduko dela. Beldur hori da hain zuzen ere Trumpek zabaldu duena hemen Floridan, eta indarrez ari da. Hautesleak, batzuk zeinbesteak, argi dute ez dela erraza izango irabaztea. Ikusi beharko da beraz, bi aste barru zer gertatzen den hemen Estatu Batuetako presidentetzarako hauteskundeetan.